Euskadiko Energia Klusterra industria sektorearen lehiakortasuna bultzatzen 25 urte daramatzan irabazi asmorik gabeko elkartea da. Gaur egun 188 enpresak eta erakundek osatzen dute. Energia operadoreak, ekipo eta osagaien fabrikatzaileak, ingeniaritza enpresak, zerbitzu enpresak, zientzia, teknologia eta berrikuntzako euskal sareko eragileak eta Eusko Jaurlaritzako agentzia publikoak. Euskal energia sektorearen lehiakortasuna hobetzea da. Enpresa txiki eta ertainei arreta berezia emanez, enpresen arteko elkarlanean eta lankidetza publiko-pribatuan den bitartez egiten dugu. Eta hori, gure bazkideei baite, teknologia, nazioartekotzea, talentua, berrikuntza eta iraunkortasunaren arloetan, balio ekarpenak eginez. Energia arloan esperientzia eta espezializazio sendoa duten 400 enpresa inguru ditugu Euskadin, eta industria sektore indartsua irudikatzen dute guztien artean. Izan ere, 86.000 inguru lanpostu inguru mantentzen dituzte mundu osoan, eta horietatik 26.000 Euskadin daude. Euskadik tradizio luzea du energia sektorean, hori dela eta, enpresa kontzentrazio handiena duen munduko eskualdetako bat da. Hemengo enpresak konponente, osagai eta gauza ezberdin asko ekoiztiez gain, egunerokotasunien berrikuntzak sartzen ahalegintzen ari die. Eta hori, adibidez, floating wind edo energia eoliko flotantea dana, badira ja euskal enpresa batzuk horretan lanean dabiltzanak, eta hainbat prototipo ezberdin kaleratu dituztenak, eta egia esan, hortik badago bidea egiteko. Bai ikerkuntza aldetik eta gero igual, etorkizunera begira ere, hori fabrikatzeko eta gauza berriak ekoizten hasteko. Denetarik ikusten da. Badira enpresa batzuk oso euskaldunduta daudenak, hitz egiten duzuna, hitz egiten duzularekin, euskeraz egiteko ahalbideak dituena, aldiz badira beste batzuk, non euskaraz egiten duen norbaitekin portunatzea, zailagoa egiten den. Orokorrean ez nuke esango energia sektorie hala izeteatik, euskerie sartzeko edo euskera inguru giro baten bizitzeko, desabantailak izen behar ditunik. Ibarrako enpresa bat badago, non mutil bat, ez dakit, Venezuela edo ez naiz gogoratzen nongo edan, baina ja, honuzkio euskaraz perfecto iteu, eta are diju ni antzea 8 bat urte lanien, eta adibidez, hor ikustea pixket bere ingurue enpresan daon giro hori, lagundu dixola bai euskerie askoz, azkarro ikistea eta gaina egunerokotasunien normaltzat hartzea. Energia klasterraren helburuetako bat euskal enpresa sarearen erreferente gisa kokatzea dela kontuan hartuta, gure nortasuna, indartzen duten faktoreak asko balioesten ditugu. Adibidez, gure bazkideei, saiatze gea beti ahalik eta balio ekarpen handienak ematen, eta lankidetzan egindako jardueretan zentratzen gara. Eta hor euskarari bere lekua, egitea ere, garrantzitsua iruditzen zaigu. Indeus egitasmoak, azkenin horretan egiten du lanean. Hor euskararen, presentzia, indartzea bilatzen du, hori ez, euskal enpresen lankidetzaren euskarri izatea duelarik helburu. Eta gure elkartetik, guztiz bat gatoz xede horrekin. Gure elkartetik lankidetzarako erabilgarriak izan daitezkeen proposamen berriak, aurkitu nahiko genituzke. Planteatzen didazun, galdera horri, buelta bat emango nioke, alegia, nola eman balioa industriari euskaraz? Hizkuntza erabiltzen badugu han hemen, gure nortasun industriala indartzen dugulakoan nago. Bertako hizkuntza txikia izan arren, erabiltzen jarraitzen dugula ikustarazten badugu, euskal industriaren bereizgarritasunetako bat izan daitekeela hauxe esango nuke. Gure nortasunaren parte bat dela. Orduan, enpresa euskaldunak, hala dienak, sinisten dutenak eta horri eusten diotenak, Nik uste dut, badala altxor txiki bat. Nola sartu euskerie o nola indartu euskararen erabilera, gure jarduera dinamizazio sektoreko jardueretan edo hori, foruetan, lantalde ezberdinetan, era batea o bestea igual pixket geure egin geixo.